Pasazidaten gidoia, irakurri noan, eta, bueno, gidoi ausarta zela pentsatu noan, hasteko. Eta, bueno, bazegoela historia bat, eta gaur egungo historia eta historia interesgarri bat. Hori pentsatu noan. Beraz, historia hori ikusita, gidoi hori ikusita nuen denbora gehiagi eman behar izan erabakia hartzeko, ez? Jakinda gainera nondi zetorren lana, ez? Ba hori, esango nuke ausarta. Lehen da bizi eman zidan personaje tipo baten ideia bat eta enukena hemen esan nahi, baina figura referente oso ezaguna dena hemen Euskal eta baina, bueno, gorde nahi nuke pixka pribatua delako hori euren da nire artean. Gero, erabat libre uste ninuten nire personaia ateratzeko. Baina hori bai, bere indikazioekin errazago eraman nuan nire personaia ez aurrera ateratzen. Bere indikazioak batzutan oso konkretuta zehatza ziren, baina libertatea handiz jokatzen nuen ni momentu guztietan eta edozen momentutan ere nire propuestak entzuten. Dira, zuzendari batzu, behaiek dira zuzendariak entzuten dakitenak. Aktorei entzuten dakitenak, eta hori oso eskergarri da, oso eskertzekoa da aktorearentzako. Baina beraiek nire personajea ere oso ondo zuzentzen zuten, haien laguntzakin ni hobeto moldatzen ditenen, gautzatzen ditzen, bideratzen nuen nire personajea. Beraz oso estu eta harreman gozoa eta gustoko bat eraman dau lanean. Beti, aktore lanetan, edozein plano da kritikoa. Ez dago ezer erraz, ez dago ezer zait, dana da erraz. Ate horretatik honetaz sartzea ere ez da erraza. Sartu behar baldin bazu ate horretatik gela honetara eta begiratu behar baldin badezu ea inor ezaguna daukazun, zure laguna orzai daukazun, zure Andrea, zure alaba, zure neskalaguna, zure mutil laguna, eta baldin badokazun kamera aurrean, parean, ez da erraza. Erraza da, eta ez da erraza. Zu natural sartu behar dezu nola. Eta zerbait esan behar baldin badezu, eta zure sentimentuak atera nahi baldin badezu, batzutan jozagun eszena batzu komplikatuagoak, dirudienak komplikatuagoak, zure barrena ustu behar duzulako. Azaleratu behar dituzulako sentimentu komplejuak edo intimoak, horiek batzutan erraztu egiten dute eszena ateratzeko, porque sartzea zure barne batean eta ordune zuk egiten dezu zure barneratze bat bakoitza bere teknika dauka eta uzten diozu emozioi ateratzen eta zure emozioiek zure barnea hartzen dutenean berez ateratzen dira. Osea que enuke jakingo ezaten zein dan erraza eta zein dan zaila, baina ez hemen eta ez beste inolako pelikuletan. Gertatzen dana da, azken batean, ere urtea daramatzagula lan hauetan eta ofizio bat hartzen dugula eta orduan ikasten dugula modlatzen egoeratan, sentimentuetan, kamera aurrean, zuen aurrean da. Hola, nola baita esan. Nei gehien gustatzen zaidana dela, gustoko proiektutan aritzea. 3 disiplina dira, ezta? Baina edozein disiplinatan ere proiektua da interesgarriena. Edozein disiplinatan da. Gaur egin gertatzen da, dezadatela inork erruz edo gaizki interpretatu, baina iruditzen zait gaur egun telebista velocidade handiagoan dijoala. Beraz, nolabait friboloagoa da, friboloa ja lan plantamentuetan. Hasi gidoitik hasita, osea, azkar dijoa, azkar idatzi behar da, gidoiak azkar jun behar dute, realizazio azkar jun behar du, aktorek azkar behar dute, eta horre dauka, pues, en fin, azkartasun horrek dauka bi alde, bat da, azkartasun horrek ezin dezu zuzendu, baina bestalde velozidade horrek ematen du
asko ikastea, asko trebatzea, alderdik bai kamara aurrean daudenak eta baita kamara atzean zaudetenak ere. Bai idazten, bai montajen, bai danean blozia, baina bat, zinea lehen esan detena. Eltzen bazaizu zuri gidoi potolo bat, gidoi interesgarri bat, ja, ematen dizutenarekin batera emozionatzen zara, ja, hostia, zer da, zer, eta, bueno, zein guru egiten dezun, zein guru. Oso polita da, oso interesgarria da, pelikula grabatzerakoan, filmatzerakoan, sortzen den giroa, sortzen den giro profesionala, lantaldea, egiten den lantaldea, eta sentitzen duzunean, benetan, bakoitzak eta danak, helburu berekin egiten dugula lan. Hori ez da beti lortzen. Egoten dira, salkatua dago zinea departamentu bezala, eta horren batzutan gertatzen da bakoitzak nahi dula bere departamentua libratzea. Eta entenitu behar da departamentu guztiek, helburu berekin joan behar dute da. Beraz, daukazu hori oso polita da. Gero gertatzen da, behin grabatzen dezunean, ontzat ematen danean eta pelikula egina dagoenean, bale, resultaua ona baldin bada, ondo, baina espalin bazaude gustura resultauarekin edo lokezea, ez daukazu aldatzerik, ja, lata batean dago. Arrisko hori dauka, baina hori da zinea. Zer gertatzen da, zinea, ez telebistaren konparazioan, lehen bintza, eta oan ere, bai, askoz gehiago lantzen da. Horrez, preparazio gehiago dauka gioitik hasita, gioia etortzen zaizunean, etortzen zaizu 8. 9. edo 10. bertsioa. Gero gaur egun, karo, garestia da, zinea, orduan gero guain ere, velozidadea behar du, porque egunak, dirua da, eta orduan guain azkartik joa baita ere, baina, bueno, hori da, baina jozagun gehiago lantzen dela. Antzerkia, la joya de la corona. Sinisten ez un proiektu batekin baldin bat zaude, benetan sinisten dezula. Aktore batentzako, zuzeneko hori oso satisfaktorioa da publikoa zuzenean eukitzea. Asko betetze zaitu, emanaldi bakoitzean. Daukazu publikoarekin zera bat, emozio eta sentimento junetorriko fluide, ez? Hori lotzen dezu, hori oso ederra da. Eta, hori batetik, hori sentimentu bezala eta zera oso ederra da. Eta, beti daukazu aukera, zure personajea, lantzeko, handitzeko eta desarrollatzeko, ez? Zure personajea beti antzerki batean beti moitzen da. Beti, behin ez dezu bi aldiz berdin egiten. Eta gero, gainera, funtzioetan baldin bazaude, lehenengo funtzioetik azkenera asko moitu da zure personajea. Asko bilakatu da, asko desarrollatu da. Eta desarrollo hori generalien, gehientzuenetan da, nola esan, zure personajea handitzeko. Eta orduan, satisfazio daukazu profesional bezala, aktore bezala, nire personajea hemen hasi zen, eta noaino ailegatzen, eta zer deskubritzen ari ni funtzioz, nire personajaz, ez? Lehen sentitzen nitunan, edo egiten ditu, bosgarrenean az nahi deskubritzen, eta hori da, antzerkia. Hori izan da. Propuesta onartu behar da. Ojo, antzerkia ikuste ez da erraza. Formatua, gaur egun. Porque gaur egun gaude propuesta zera, de imagen, eta zuzeneko propuesta hori ez da erraza. Konbentzio hori ez da erraza. Porque batzutan antzerkia eta publikoen arteko konbentzioa ez da beti lortzen. Zinea baino zailagoa da. Publikoa sala batea sartzen danean lehenengo estenatik konbentzio hori onartu du. Eta segituan sartu da. Aldiz antzerkian ez. Nik aldiz antzerkian lehenengo ahotzetik, lehenengo personajetik egin dezaket. Edo konektau o deskonektau. Eta deskonektatu baldin eta ze jodio.
oso kritikoa da antzerkia, Osa, ez da, no, ni gandik hasita, niri asko kostatzen zait antzerkia ikustea, aitortzen dut. Asko kostatzen zait.